Dani asaritut eirabazi zinago orkesteko torri honean, eta orkestu bizkizu lehenengo zintzuk garen hemen, Urretxoko udaletxetik, Jesus Mari Alberdi teknikarie, Zumarrakotik Aitor Lizarazu teknikarie, Zintzo Mintzo Euskara Elkartetik Sebas Iturrioz, Zintizangotik neu, Asier Biondo, Pilare Mujika Jartu Elkartetik, Kultur Elkartetik, Lehaztiko zinegotzia, Euskara zinegotzia, Mikel Altzelai, eta Anuntxi Andueza, Legaztiko teknikaria. Gaur orkestuko dugun kanpaina hau, Euskara Elkarte eta Mankomunitateko, Euskara Elkarte, Kultur Elkarte jartun kasuan, eta Mankomunitateko Euskara Zerbitzuen artean indako lan bat, eta horretik gara hemen, ba, udaletxetako ordezkarik, eta Euskara Elkartetako ordezkarik. Ba, kontua da, Euskara zaritzeko lehendarien alegina saritzea. Horretarako, inbitatzen ditugu, bezeroak, ez? Euskaraz egiteko alegin hori zer da, dena bat sartzen gane, esteri gabe, euskaraz hitz egiteko aukera daukagunan, edo kartelak, edo bere jarrera, ez? Bero ikusiko dugu, hemen dago zuen horri honetan, bigarren kontu izan dutzen, nola egin hori, ez da? Hemen dituzue, hiru txarteltxo, eta hiru txarteltxo, hau ikusten bat zuen, kolore tono desberdinak gaten, baten saritu dezakegu, edo eskertu dezakegu, saritu dezakegu, euskeraz ez jakien arren, dendariaren alegina, ez da gehiago, kartela diela, ez da gehiago, jasotzen duen impresioa, horrek ez da gehiago euskeraz, baina, alegitzen nahi da, ez da. Hori daukazue, kolore more hau, zango izateke, ez, gero ikusi gero zer egin behar dira, baina. Bigarren ezango izateke, bigarrena, nahiz eta ez eratu, alegin guzti egin ditu, gurekin euskeaz komunikatzeko, ez? Horren izango izateke, nolabait, bigarren hori, ez? Ulertzen saiatzen da, eta hirugarrena, besterik gabe, hirugarren klasea izango izateke, hirugarren maila, besterik gabe, inolako arazorik gabe, euskeaz, gure erosketan, orduan, hiru maila hori daude, eh? Orduan, zer egin behar da, egin behar dena da, besterik gabe, ikusten zen txartun horretan, aukeratu, dagokion maila, gure izena jarri, telefonoa, eta azpian bat dendaren izena. Hombre, ja, kontxi bat sartu eta enamate maila ditugu izena jarri, eta telefonoa, besterik gabe, bat dendaren izena jarri, eta han ikusiko dituzen olako kutsatxo horretan sartu, besterik gara. Gehien dituzten, esan denu, hiru, zei, zei, gehien dituzten zei dendak hartuko ditugu. Egin goduna da, horietan 1 euroko bonuak erosi, da, banan bertan erosteko 1 euroko bonuak. Eta bono horiek, zozketa hartuko ditugu, biskat, parte hartu duten bezeroen artean. Hori da, biskat, eskema. Orduan, sari hori da, ez, errekonozitu egiten da, alegina, eskortzori, euskara zaintzeko eskortzori, lehendariari, erosketan zaio, erosketan egiten zaio, 1 euroko erosketan, eta ero, bezeroak, nako nire duenari ere, dirutxoa tematen zaio. Legazpiko banaketa izangoa, aste honetan, aste honetan da datorren astean etxe guzti taliatuko da Zingizangon berri papera, hiru hiletik, lau hiletik binatatzen den berri papera, eta berri paper honekin esku horri bat, etxeko esku horri bat banauko da. Eta, uste, etzeke ezkio itxason? Ezkio itxason ere, etxez etxe banatuko dugu datorren astean, ustu hirua baino lehenago iristan eko genuke, duzu guztietara. Horrela esan, doblatu eta eta bide batez animatu jende guztiak parte hartzen ekimen honetan eta Aurrela Garaiko dendarietan eros dezaten. Urretxo Zumarraga kasuan, atzo eta gaur ja banatzen dira otamotz, eta bertan ikendan guztu nena, esango nuke, mila bat aleo, bi jubileak bina eskorekin, hor da batuta,
ez da oso txuko gelditzen, baina bueno, kontua zen nola bai ez galtzea eta jendearen gana erdiriztea. Eta ero behatzen dira beste ale batzu, ba, korreoz behatzen direnak, eta hor bi jugarrean ba bakarri jugua. Eh? Bueno, pixu behar, ba, garriztitu dugu prozesua, eta bon, ba, bueno, ba, dena den, gerora, ba, hor dira, jakina nazikoa, besterik gabe, falta hor nahi, hiru hartzea ez da asko, zen, eta zekariak erosketak ezin dira izatik dugu. Ba hor jarriko dugu atari digitalean. Eta dendatan bertan egon godi erreita bakarren batzuk. Eta bueno, ez da esan duen baina, edozein dendatan bozkatu dikezu edozein denda. Ez denda hortan denda hori bakarrik, beste denda baten isimuron. Hori importantza da. Gonbidatuko zaie dendari parte hartzea eta aukera izango dute, ba, kutxa jarri eta beraiek ere parte hartzeko. Orduan, arategik eta fruterik eta horiek. Aurten ez. Eta noiztik hasi daiteke jendea beraien portua ematen edo. Badago data bat? Bai, abenduaren hirua, euskararen eguna, hori da, hori izango da pixka hasi da. Naiz eta ba, orain, ba, bueno, ba, oso eta esartu eta ba, preparatzen zuen, ba, internetekoak eta beste. Hori izango da, ez irutik, hori hori uste jartzen da, irutik urtarrilaren 7ra, bitarte, hori, tarte hori.